Gaurko gaia, Euskal Eskola Publikoan matrikulatzeko arrazoiak. Bota bina kopla. Kalitatezko eskola euskaldun, publiko eta doako, denon artean babes dezagun, guztiona dugulako. Berdin da gure jatorria eta gure etxeko ondasuna. Ikasle denek merezi dute aukera berdintasuna. Bizikidetzako esioa ta inor baztertu barik. Eskolan ezin daiteke egon inongo bereizketarik. Erlijioa pribatua da, ikasgelatik atera, gure ikasleak banatzen gabiz, sinesmenen arabera. Zure auzoko ikastetxeak behar du zure bultzada, beti hobea izango baita, zu joaten baldin baza. Gure auzoko famili denak eskola bakar batean, zer ospatu izango dugu, hau horrela izatean.